Haupa, arratsaldeon, gaurko hitza, abentura. Eta bai, abentura entzun da, bakarren bateik, gaiztoenei, hauxe etortzen zaie burura ez da, maitasun historioren bat, izkutukoren bat, ofizialetik aparte daukaten besteren bat, ez, horrelakoa ez da izango gure abentura. Beste abentura bat bada ondo pasatzea ez da, eta horretarako, halako ur jauzitan barrena ibili, eskiatzen ziztu batean, porta abentura da joan, hori ere ez da gaurko abenturaren kasua izango. Abentura berriz, urrutiko bazterrekin lotuko duzue akaso, hondartza liluragarriak, mendi eta paraje dotoreak, baina ez du beti zertan oporrarekin lotutako bidaia behar. Eta bertara joateko gainera nola joan, aspaldian egin alduzue, dedorik, autoestopik egin alduzue, segurazki horren arabera gure gizartean olakoa den ere argazki erreal bat osatzerik izango genuke, eta hortaz asko daki gure gaurko lehen gonbidatuak ze aurreratzen dizuet, inbidi itzela pasa behar duzuela, Amerikan iaia puntatik puntara, 13 herrialde zeharkatu zibili delako Jon Bracamonte, eta bertan bildutakoak liburu batean islatu ditu. Berarekin izango gara. Beste abentura liburu bat, kasu honetan Urtzi Leonetek idatzi duena, mitologia pertsonaiak eta piratak eta halakoak abentura, gure mitologia, gure historia eta gure ez ezik munduko beste puntakoa ezagutzeko ere baldekoa izango dena. Pelikula baterako ere emango luke, hainbesteko bidaiak, hainbesteko abenturak, pelikulez ari garela, badakizue, Ander Barinaga Rementeria, gurera zinea hitz egitera etortzen dela, eta 2023an izango ditugun pelikulen errepasoa egingo dugun berarekin. Mitologia tartean Basa Jaun eragertuko da horregatik gaurko atarikoa borobiltzeko, abesti horixe Basa Jaun jatorrizkoan, Zaldibo Borena zen kantua, baina badakizue gero emakume talde bat, trikiti munduko emakume talde bat elkartu zela Amak izenarekin, eta haiek egin zuten beste honako bertsio hau, Basa Jaun. Bezaldia jada basotarraren itzalaren aizearen beharri bat ere. San Juaneko lizarra eta sua akelarre urbinetan itxasoen iturria ekiaren Horixe urrutiko kontuak izango ditugula gaur saioan, ezta? Pentsatu alduzue inoiz amets bat egi bihurtzea gustatuko litzaizuekela? Horretarako ausardia behar izaten da eta erabakia hartzea. Eta behin erabaki hori hartuta, muturreraino, bukaeraraino eramatea. Eta hori egin du gure gaurko lehenengo gonbidatuak eta idatzi duen liburuak ere izen horixe duelako, ezta? Amapatxa edo amalurra eta azpi lerroburua, azpi izenburua, amets bat, bide bat. Jon Bracamonte, arratsaldeon eta zorionak, amets hori egi bihurtzea lortu duzulako. Arratsaldeon, bai. Bai, egia esan, ametsetako bat beteta, ez da? Ez da gutxi, Ez da gutxi. Ez hori da. Kostata, baino. Kostata. Esan dut, lehen zumaikoa izan daga, Euskal Herriko ez ezik munduko toki politienetako batean bizi, eta alere ura txiki geratu, ez? Eta zuk txikitatik omentzen nuen, Zumaiatik atera, mundua ezagutu, batetik bestera ibiltzeko ametsa, eta txikitatik amari ere alaxe esan omentzen nion, ez? Hori egingo zenuela egunen baten. Bai, hori da. Unik amari, beti izaten nion, gustatuko litzaiakela, behin, abentura bat egitea, askotan txikitan ere beti kontatzen nuen, ez? Abentura zaletasun hori neukala, baina,
hori txikitan denok ditugu ametsak ere, baina, bueno. Baina iristen da momentu bat zure bizitzan, nun esaten duzun, amets hori egi bihurtu behar dut. Aurrena gainera, 2013an edo saiakera bat egin zenuen, ezta, artean zu musika zale izana, musikalari ere bai, hainbat taldetan ere ibilitakoa zarelako, eta Brasilera joan, musika ikasketak egitera, eta han txirrinta piztu, ez? Han ikusi zenuelako motxileroak hemen baino gehiago zeudela, ez? Ba, hori da, joan nintzen musika hezkuntza bukatzea Brasilea, eta amaitu nunean, bueno, jende asko ezagutu nun, motxilakin bidaiatzen zebilela, eta adibidez, Italiako neska bat ezagutu nun, eta hura 17 urtetatik zijoan bidaiatzen, hasieran bere amakin, hasi zen, eta gero bakarrik. Eta, bueno, 17 urtekin hasi, eta nik ezagutu nunean zituen 26 urte, eta 5 bat urte zijoan bidaiatzen bakarrik. Munduan barrena. Eta zuk halako ahalegin bat egin zenuen, orduko hartan Estatu Batuetatik abiatuta, baina dana dalakoagatik ez zan posible izan, eta txirrinta hori barruan geratu. Hori da, zuk esan duzun bezala, 2013an saiatu nintzen iten bidaia hau, baina, bueno, Estatu Batutako bizauakin arazotxo batzuk izan ditun, da orduan ezin izan zen. Eta orduan iristen gara 2018ra. Eta orduan bai erabakitzen duzula, lehen esan dudan bezala ausardiaz, ze batek motxilan halakoa egiteko ausardiatik ere asko behar du, motxilan eraman, eta esan zenuen, bueno, egin behar dut. Eta gainera ez nola nahiko ibilbidea, Argentinan, Ushuaian hasi, eta Estatu Batuetaraino, ez, hortxe kostatik gertu edo, baina behintzat, iaia Amerika osoa zeharkatu. Bai, hori da, horre, bueno, dago Panamericana deitzen den errepidea, eta, bueno, gehienak egite dute Alaskaraino, baina, bueno, nire ametsa zen Ushuaiatik Chicagoraino. Chicago, nahi nuelako pixka bat, bueno, musika aldetik, blues pixka bat ere nahi nuen ikasi. Lehen ere, bidaia aurretik ere talde batzutan jotzen nuen, eta, bueno, gitarra jotzen dut gaztetatik. Eta, asmoa zen bukatzea bidaia ja bluesa ikasten. Eta bidean 13 herrialde zeharkatu, 13 herrialde berehala esaten da, baina horrek esan nahi du 13 beste hainbeste kultura, beste hainbeste gizarte, eta guzti horiek ezagutzeko aukera ere eman zizula. Nik uste dut, eta liburua irakurrita, ze hau azkenean zure bideiaren egunerokoa da, egunez egun eta gertatu zaizkizunak eta kontatzen dituzu, oraintxe xehetuko ditugunak, aholkuak ere ematen dituzu, zure antzera bide hori egin nahi duenarentzat. Ez dakit zuk zer horrek ere besteen aholkurik eta jasote zenuen aurretik edo halako bidai bat improvisatzerik ez dagoela iruditzen zait, ez? Prestatu ere prestatuko zenuela zuk. Bueno, prestatu batez ere nik argi neukan ze ibilbide nahi nun egin, baina egia da, naiz eta zertxo bat prestatu, batez ere prestatu nun klimatologia aldetik, ez? Adibidez, goitik hasiko banitz, hemengo udaran izango litzateke, hau da, ekaina uztaila aldean, eta prestatu nuna da, hasi nintzen 2018ko abenduan Argentinan ja udara delako eta eguraldi ona dagoelako, ez? Bai, egin zitzaizuna izan zen, uste baino gehiago luzatu. Hasiera batean zuk, 13 herrialde, bakoitzan hilabete inguru ematekotan zinen, baina 2 urte terdi eman dituzu bertan. Zer gertatu zen, bideia ala luzatzeko? Hori da, azkenean, nahiz eta zertxo bait buruan izan, azkenean konturatzea mundua oso handia dela, eta herrialdeak hainbeste du ikusteko, azkenean improvisatzen joan nintzen, eta leku batera iritsi, norbait ezagutu, eta esaten zian, ez galdu leku hau, oso polita dela. Eta zuk presarik ez, eta esandako ura kontutan hartu eta kasu egin, ez? Hori da. Presa, hasieran pixka lehenago etortzea pintzatzen nuen, musika taldean eukalako, baina, gero ja libre guztiz. Izan ere, horixe da, ez? Jendearekin izandako harremanak pentsatzen dut izango zirela bidaiako aberasgarrienak, ze azken finean zuk abiatu bai, bikotean abiatu zenuen bidaia, baina gero bukatu bai, hor bakarka, baina bakarrik uste dut ez zarela egon inongo momentuan iaia, ez? Ez hori da, momentu batzutan errepidean zoazenean oinez edo mendian bakarrik,
baina gero iristen zera leku batera, eta zu ni bezala bidaiari pila bat zeuden, ez? Eta zuk esan duzu bezala, kultura ezberdinak, herrialde ezberdinetakoak, ezagutu ditut Asiakoak, kontinente guztietako. Hori bidaiariak, eta gero daude tokian bertakoak, ze izenburare amapatxa, ez? Hori da, azken finean gure amalurra izango litzatekena, ez? Hori da, dioten bezala Pachamama, ez da? Eta, nik nahi izan diot, euskeratu edo, amalurra. Natiboekin ere harreman berezia izan zenuelako, esan berda gainera liburu ateratzeko crowdfunding bat abian jarri zenuela, eta bertan bildutako dirua ere bertara bidaltzeko asmoa duzula, ez da? Batetik pandemiarekin eta umezurtz geratutako entzat, eta hango emakume entzat ere, bai ez? Bai, hori da, diru laguntza jasotzarena, kanpaina bukatu zen, eta kanpainaren zati bat zen minimoa liburua kaleratzeko, eta minimo horretatik aurrera diru laguntza bidaltzea area. Lehenengo zati bat bidali nien hango emakumei, eta orain nago zain diputazioko bigarren zatia jaso bezain laster, beste zatitxo bat ara bidaltzea. Izan ere natiboak haiek eta gu ere natiboak. Batzutan aztu egiten zaitu, ez? Baina zuk pixkat aldarrikatzen duzuna liburuan bada hori, ez? Haiek oso ondo ulertzen dituzula, zentzu batean zu zer horri ere sentitzen zarelako natibo, ez? Hori da, nik ez dakit, nire arbasoren bat igual ere natibo izango zen, baina nik beti txikitatik ere sentitu izan dut natibotasun hori, ez da? Lase, eta zer akutsi dizute hango natiboek? Natiboek behaiek oso hurbil bizi dira naturatik. Eta orduan natibotasun hortatik behaiek badakite nola kudeatu natura. Eta zu ere hortan ikusten duzu antzekotasunik baduzula. Zu zer horrek ere naturarekin bat egiteko hori baduzu lehendik ere bai, ez? Moztu ezak? Moztu zazu bestela hor txela onduko gaitu elkarrezketa guztian zehar, eta halakorik eraman altzen nuen, bai, eraman beste GPS moduko eta ere bertan zen eukan, ez da? Ze azken finean, ipar horratza eta markatzeko eta ere behartzen nuen, ez? Hori da, azkenean, mugikorra adibidez enun erosi txipik, enun beharrik sentitzen ere momentu guztietan konektatuta egotea, ez? Azkenean, gaur egun wifi edo wifi, leku guztietan dago, eta konexioan eukanean ondo, eta bestela ere ondo. Esan du nik ausardia behar duela batek motxilan hartu eta askorik ez, gainera hemen aholkatzen duzun bezala, lau kaltzontzillo pare, lau kamiseta eta apenas ez gehiago. Bai, hori da, azkenean, egia da, hango klimak ere laguntzen dula, ez? Hemen Euskal Herrian edo Europan izango balit, ja beste kontu bat, ez? Aste honetan, adibidez, ikusi dugu, zenbat hotza egin duen da. Eta orduan, askotan lagun batekin ere komentatzen duenan, azkenean, barruko erropa dela kapitalismoaren eredu bat, ez? Bai, ez? Eta azkenean ja... Gero gainera behar duelako marka honekoa, ikusi da bila, eta hor gainera jazten gara presumitzen, eta alakoetan ere bai. Eta momentu bat iristen da, azkenean, esatezu, ez dezuela behar, ez da barruko erroparik, ez da. Baina ausardia nioenik, ze bakarrik joan dakoan, bate pentsa ezake, une beldurgarriak eta alakorik ere izango dela, ez? Eta zuk sustorik ere izan zenuen tartean. Bai, sustoren bat izan nuen, baina azkenean konturatzen zea, lehen esan dugun bezala, bai, bakarrik zoaz, baina jende pila bat aurkitzen duzu bidean, eta berazgarria da ere, zure mugak gainditzen ikasten duzu, eta... Metraietadun bat aurrean daukatzunean, Jon, orduan beldurtu, guztiok beldurtzen gara, Eta hori ere, alakorik ere izan zenuen, ez? Bai, eukin nuen horre, historia txoren bat, alde batetik, animali bat, kokodrilo batekin topatu nintzen aurrez aurre igerian, ze adibidez Amazonian, lurrean eta normalean lasai hauten dira, baina ja uretan ja, susto bat izan nuen, baina,
kokodrilo lasaia omentzen, Bai, ez? Pantxo izenekoa gaina. Izena aproposa zeukan orduan, Hori da, ezta? hori da, eta bueno. Esan dugu 2018an abiatu zenuela bidaia, 21ean bukatu, horrek esan dut tartean pandemiak ere antxe harrapatu zintuela, eta nun eta Salvadorren, ze gainera zuk zer horrek diozu ez, hasiera batean Salvadorre zenuen, zuk jomugan, baina aholkatuta eta esan zituten babira, merezi du, eta antxe, bete-betean harrapatu pandemiak, ez dakit ba, toki egokia ote den ura pandemia pasatzeko? Bueno, egia esan, Kataluniako batek gomendatu zian Salvadorrera joteko. Egia da, nire destinutako bat etzela, baina Nikaraguatik Honduras zeti barrena, Salvadorrera joan nintzen, eta Salvadorrera iritsi eta astebetera, negon Santa Ana sumenditik gertu dagoen laku bateko ostatuan bolondres lanetan, eta astebetera pandemia iritsi, edo, han itxi zuten guztia kasurik iritsi dabe. Paraje dotore batean harrapatu zintuela irakurri dugu, ezta? Laku batean, mendia parez pare, antxe lanean zeundela. Ze baten bateko orentxe esango du, karo, baina hau guztia egiteko dirua ere behar da. Ze askotan ala pentsatzen dugu, ez? Amets bat edo daukagunean, hori dirutan zenbat izango da. Eta aipatu behar da, zuk zer horrek, noski, lana eginez, egin zenuela bidai hori, baina deigarria egin zait, sekulan ez zenuela diru eskatzen lan horren truke. Hori da. Aldez aurretik, nik aurreztu nun, gero nire autoa saldu nun ere, eta horrek ja koltxoitxo bat ematen dizu. Gero egia da, nik etxea alokatu nula, eta horrek, babes bat ematen dizu. Baina egia da, nire bidaian funtsa edo zan, ahalik eta bidairik merkeena eta sosteniblea edo ekologikoena egitea, ez? Autostopean, oinez, ahalik eta merkeena egitea, ez? Orduan, nire bidaia izan zen ahalik eta merkeen egitea, enun diru asko... Hori da, eta hostaletan eta lan egiten zenuen batzutan, ostatuaren truke... Bai, aurrezteko batez ere, iristen nintzen herritxo batera, eta gustatzen baldin bat zitzaidan herria, gelditzen nintzenan bolondres lanetan lanean, janaria edo goe baten truke, eta hori aurrezten duzu azkenean. Eta beste batzuetan berriz, natiboekin, beraiekin ez, haiekin egiten zuen lan voluntario gisa. Bai, hori izan zen Perun, Amazonian, Shipiboko nibo natiboekin. Eta haiek eskertuta oso. Bai. Batean alako morroi bat etorri dela munduaren beste puntatik eta haiei laguntzera, ez? Bai, hori da. Zuk historiak kontatzen zenienean, ez, haiek ere... Gu saiatu ginen laguntzen, ez da? Eta, lehen esan dugun bezala, azkenean identifikatuta, guk euskaldunak izan da ere, guk daukagu euskara. Behaiek Shipiboko nibo izan da, behaien hizkuntza ere, eta Shipiboko nibo. Eta orduan, natibotasun hori, identifikazio hori horti dator, pixka bat, ez? Nei, adibidez, Mexikon ere grazia egiten zian, hostal batean egon lanian, eta bezero bat azarratu zen. Moskortuta zebilen, eta nik terrazatik jetxiarazi behar nuen, eta arek hasi zidan deitzen, pintxe indio de España, ez? Pintxe indio de España. Are jakingo balu, Are jakingo balu. Izan ere 13 herrialde zeharkatu dituzu, eta hau izango da, seme-alabarik kutxunena zein duen galdetzea bezala, ze pentsatzen dut bakoitzak ere izango dura bere xarma eta bere puntua, ez? Baina izan altzen 13 horietan bakarren batola bereziki liluratu zintuenik edo. Hego Ameriketan asko gustatu zitzaidan Bolivia, oraindik oso natiboa delako, Peru kulturaldetik, eta Kolombia jendeak ematen dizun harrera, ez? Beti pozik, dantzan, ez dakit. Eta gero, badibide Salvador, oso sorpresa ona izan zen. Salvadorren ere jende oso ona... Eta gero Mexikoa aipatzen duzu, Mexiko iaia mundu oso bat dagoela, Mexikoren barruan zaina handia izatearekin. Mexikoan azkenean, horrelako bidai bat eta gero, ematen du ja eserketa dituela
sorpresa ematen, ez? Baina Mexikon azkenean hain handia da, eta... Bai, baina horrela izan zen, olako mugarri bat, ez da, ze ia zure destinua esan duzulen, garbi zenuela, musikaren bidetik segika, Chicagon bukatu nahi zenuela estatu batuetan, baina Mexikotik estatu batuerako muga hori gainditzeko zailtasunak egon zitezkela, eta ia hortxe bukatzekotan zen Mexikoko bidaia, baina salbatu zenuen hori ere. Bai, hori da, Tijuanara iritsi nintzen mugara, hango ezi erraldoi hartara, eta pandemiagatik ezinezkoa zen pasatzea lurrez. Bakarrik jaltuten pasa, hango estatu batutako han bizizian jendeak. Eta orduan nik ja berez amore eman nun, baina, bueno, gero berriz bera ezin nintzen, eta Mexiko hirian azkenengo burruka egin, eta lortu nun, Eta orduan iritsi zinen estatu batuetara eta pentsatzen dut kontrastea sekulakoa izango litzatekela. Nondik zatozen 2 urtetan xosik gabe bide guzti hori egin, ez? Norbera bere buruarekin, naturarekin harremanetan, eta justu estatu batuek irudikatzen dute horren justu kontrakoa. Hori da. Hor talka handi xamarra izango zenuen, ez? Bai, estatu batuak, leku guztietan bezala, leku zoragarriak ditu, jende ona ere topatzen duzu, baina oso zaila izan zen, berriz ere mugan arazoak izan ditun, ni uste estatu batutan naizela ongi etorria, ez dakit zergatik. Euskalo, bate daki, besteak beste lehen Tijuanako harresia aipatu duzulako, eta ikusi izan zaitugu Melillako harresian ere protestan, Europa hilda dagoela, ez? Eta zu halakoekin ere, zure baloreek eraman izan zaituzte ere, beti jarrera militante batera, ez? Bai, hori da, azkenean bazu esan dezuna, harresiak berez. Ez dituzu gogoko, ez hemen ezan. Ez, nik uste ez lirateke, ez zutela existitu beharko, ez? Azkenean denok era gizakiak eta denok daukagu eduki beharko genuke aukera berdina gantzeko. Estatu batuetara iritsi eta gero handik buelta, Zumaiara. 2 urte terdiz kanpoan egonda eta horrela ibilita, pentsatzen dut horre ere talka egon gozela, ezta? Ona etorri, egunerokotasunaren gurpilera berrizigo behar, ez du erresa behar. Ez da erresa izan, buelta, izan, hasieran oso mentalizatuta etorri nintzen, baina kostatu zitzaidan berriro martxa horretan sartu, berriz ere laneko rutinan sartu, eta, leheneko bizitzara pixka bultatzea bezala, ez? Naiz eta ni pixka bat aldatu, orain ez daukat autorik eta ez dut nahi ere, baina hortxe. Eta autostopik hemen ere egiten alduzu, zehan esan duzu jendeak geratzen zizula, hemen gero eta gutxiago ikusten ditugu gure errepide bazterretan. Hori da, hemen saiatzen naiz, egin izan dut ere, baina bain jende oso gutxi ikusten da autostopean, eta hartzen zaituena normalean da norbait ezaguna. Eta bestela garraio publikoan ibiltzen naiz. Hori da, esan dugu hemen, Amapatxa liburuan, eskuragarri dagoen liburu honetan, zuk egunerokoa idazten duzula, ez? Herrialdez herrialde, bazterrak eta pixkat ondo deskribatuz, bertako errealitatearen berri emanez, eta gero bukaeran bada atal bat ere, ez? Eta erabilgarria izango zaiona oso, zure antzera halakorik buruan duenarentzat, eta dia, halako gomendio sail batzuk, ez? Eta zure gomendiorik garrantzitsuena, edo zuk azpimarratzen duzuna, ez? Da, ezinezkoa dela esaten badizute ere ez sinistu egin, ez? Hori da. Aurrera egin. Hori da, niri ere askoek esaten ziaten, ez? Zoratuta zaude, han Ego Ameriketan edo oso arriskutsua da, eta batzuk esaten zuten, akatu egingo zaituzte, ez? Eta, bai esan, niretzat mundua ez da arriskutsua, egia da, albistetan askotan agertzen dela, alderdirik ilunen azpimarratzen dugula guk askotan, ez? Eta beste horik ere badela, ez? Eta hortik aurrera bestelako aholku praktikoagoak ere badaude, ez? Zenbateko arropa eraman, ze aplikazio egon daitezken, eta holakoak ere ematen. Adibidez, mugikorrean lehen nire alarmak saltatu du. Aztu gintzaite alarmak entzea, barkatu. Ez da oze barkatu. Eta nik ere ematen nuen hor aplikazio bat, Maps.me, dala konexio gabeko mapa bat, eta zuk deskargatzen dituzu mapak, eta da oso erabilgarria dela, mendiko bideak ere markatzen dituelako. Eta, mugikorra eramanez gero, nik komendatzen dut hori deskargatzea. Eta gero ez dela beharrezkoa 1 euro konektatu
konektatuta egotea. Azkenean, bidaiak ere, bueno. Egunean egunekoa, ez? Eta sorpresa horietaz gozatu, ez? Eta gozatu inguruak eta jendeaz, eta baita hemen ere, Bai. Guztirako baliogarria dela holkuri, ezta? Dena den amets bat bai, gauzatu duzu, besterik balduzu buruan, Amerika ja eginda orain ze beste kontinenteren bat, Asia, akaso? Berez, hori zen, pandemia iritsi aurretik, ja Nikaraguan egola, esaten nuen, ja gutxi falta zait, gutxi, Guatemala, Mexiko eta Estatu Batuak gelditzen dira, eta bueltatuko naiz Euskal Herrira udaran, eta joango naiz gero Asiara. Baina, pandemia etorri zen, pixka bat moteldu zuen, mundua ere aldatu da pixkat, eta bai, buruan badaukat. Mundu aldatu Euskal Herria ere bai, ze handik bueltatuta gero Euskal Herria utzi zen bezala topatu alduzu, ze gero ja, tartean pandemia eta guztiak pasata, baina... Oiturak aldatu ditu nik usten dut, ez? Batez ere ikusten da poteo hori adibidez, pixa murriztu da, ez? Horrein jendea oitu da terrazetan, edo. Eta gero, ez da egit, jendea bakartuago, edo ikusten dut bat pixat, edo ja ez dela animatzen hainbeste gauza egitera, edo ez da egit, zertxo bait. Badela, ez da. Horixe, badeia egingo diogu gure ikusleei, zure bidaiaren berri, gaur hemen zizkamizka bat egin dugu, baina ja menu osoa irakurri nahi duenak, egunez egun, 2 urte terdik zenbaterako ematen duen, ematen duelako. Gainera murriztu behar izan dut. Eta murriztu behar izan dut. Horrelako entziklopedia. Baina, alako zertzela batzuk topatu nahi dituenak, hemen topatuko dituela, Amalurrean edo Amapatxan, hauek natibuek esango luketen gixan. Eskerrik asko Jon, eta zorionak, eutxi horri. Bale, zuei, eskerrik asko. Bat, bi, hiru, lau. Berriz da ondo, basatzera gato. Dantzatuta bestera, ikasteko asmoz. Amets berria ezagutu, Maitasun xaxurlatu, izarrezpia oiukatu. Entzun orain zo. Ezin jakin noiz datorren baldarik onena. Hiru, laua zen. Mochila maleta, zer. Mochila maleta, biako ber. Bai, biako ber. Aiak saldu ninuen 13 urtekin. Tolosako perillan zuen tratuain. Urte betez larraulgo, bentara jun edin. Hortxe ikusten ari zaretena, Maite Larbururen bideoklip berria da, Erraiak izeneko kantua. Ikusten duzue benetan, artelana bai bere kantua, eta kantu hori laguntzeko egindako halako irudi bilduma. Irudiak mugimenduan, Biba produkziokoek egindako harribitxia, sareetan ere bilatu ezkero topatuko duzuena, eta benetan merezi duena. Eta gaur esan dizuet, liburuz liburu, abenturaz abentura ibiliko garela, eta ondoren berriz, Itzalen Dama eta Patxi Bakaiu aurkeztuko dizkizuet, eta horretarako esango nizueke, gonbidatu dugula Urtzi Leonet idazlea, Arratsaldeon Urtzi. Arratsaldeon, bai. Baina, akaso Urtzi Leonet beharrean esan beharko nuke kotxe gaztea, ze hemen agertzen dana da, kotxe zaharra, bera da ipuin kontalaria, eta zu ere nolabait, haren arrastotik zuzer horrek ere ipuina kontatzea erabaki duzula, ezta? Bai, egia esan, bai. Hori ala suertatu zen, eta gainera bitxia da kotxe zarraren kontu hori ere, ez? Kotxe oraindik ere nere glosategian agertzen da bi lerrotako deskribapen batekin, eta berak hartu zuen luma eta berak protagonistetako bihurtu zen, gero. Alegia, zuk handitan behar bada kotxe zaharra izan nahiko zenukeela, ze oraindik ere artean gazte zara, baina gazteentzako, batez ere idatzitako liburua da, naiz eta susmoa dudan, ezain gazteek ere gustora hartuko zutela, batez ere halako generoan oso goikoak ere ez direlako, euskeraz idatzitako liburuak, eta azken finean zuk ere helburu horrekin idatzi zenuen, ez? Nolabait ere?
Pixka bat hutsune hori nabaritzen nuen euskal literaturan, ez? Fantasia gutxi, garai batean, zegitu txikitan ere, hala ginen, ez da, fantasia zaleak eta bat zeuden hor, gogoratzen naiz, Perkax izeneko sail bat, eta han liburu horiek, eta Gabai, eta Ipurbeltz, eta bueno, beste gauza fantastikoak eta historikoak eta gauza asko ez duen, ez? Baina gero adin batera iritsita hor geratzen zen hutsune bat, ez? Eta hutsune horretan, jodatzen, beste hizkuntza batera, ez? Euskaraz oso gauza gutxi zeudelako, eta itzuli diren obra fantastikoak ere, Eraztunen Jauna eta horiek, pixka bat pelikulen harira, ez? Itzuli ziren, eta edo garai hartan behintzat, eta orduan, pixka bat hutsune hori oraindik ere nabaria zenez, nire plana hori izan da, ez? Hutsune hori betetzen hastea, edo, harritxo bat behintzat jartzea. Eta horretik esaten honenik, segurazki zure belaunaldikoek, gure belaunaldikoek ez 40 urte inguru dabiltzanek ere, gustora hartuko dutela, morrina pixka bat ere sartuko zitzaielako, nostalgia pixka bat ere sartuko zitzaielako, ez da, nik gaztetan irakurtzen dituen halakoak eta orain ere irakurri behar ditut, ez? Egia esan, jasotzen nahi naizen feedbacka nagusikia da, edo gaztetxoak, gazteak, eta gero, gu bezalako gazteak, ez? Ez dakit, jende askok esan dit, falta nuen olako obra bat, edo euskaraz, ez? Eta oso gustora, eta atzo bertan gaztetxo batek idatzi zidan. Eta hori, ez? Ilusio egiten du ikustea, pixka bat, atzetik ere badatorrela jendea, ez? Eta pixka bat, era batera edo bestera, asmatzen edo asmatu detela, behintzat kontu honekin, ez? Ze esan dut, gainera, era berean balio du zure liburuak ere, gure mitologiaren berri emateko gazte hoiei, baina ez gurea bakarrik, baita kanpokoa ere, ze helburua bada, ez, herrialde desberdinetako mitologiak gurera ekartzea, horretarako sail oso bat egin beharko duzu, ze momentuz behintzat beste herrialde batekoak daude, zer eta munduaren beste puntakoak, ez da, azken finean, Laino Zuri Handiaren lurraldekoak. Laino Zuri Handiaren lurraldea zein da, urtzi? Hori da, Maoriek, kasu horretan, herri margotuan, ere liburuan, bere herriari, edo bere uarteari jarritako izena, ez? Itxasuan galduta zebiltzanean, urrutian ikusi zuten Laino Zuri Handi bat, eta hala jarri zioten izena, ez? Urrutirago joaterik etzen nuela, munduaren justu beste puntara, bidali dituzula. Puntu honetan, ez. Eta kontu hori da, zuk esan duzuna, pixka bat, euskal mitologia eta lotzea, munduko beste mitologia, beste kulturekin, eta hori da, lehenengo abentura, gainera denintzen, ez dakit, hemen Europa aldera, hurbil xamar geratu, ez, behin hasita urruti. Hor ikusten ditugu gainera jakak, nola dantzatzen dituzten, ez da, hango tribuetan, eta zuk jaka dantzatzen nor jarriko, eta basa jaun bera. Hori izan zelako, kuriosoa da, ni garai hartan idazle eskolan hasian nintzen, Bergaran, eta irakasetako bat Iñaki Zubeldia izan zen, eta berarekin haur eta gazte literatura landu genuen, eta ideia bat eskatu zigun. Hori ipuin bat, edo liburu bat, edo idazteko, ez? Eta nik hori esan, badukat hemen itxas gizon abenturazale bat, eta garai hartan zen munduko errubiko munduko kopa, eta jokatu zuen Frantziak Zelanda Berriaren kontra, uste dut finala ordenak edo alako zerbait. Eta han, ikusten nintzen jaka, eta alako batean Frantzian bazegoen Sebastien Xabal, errubi jokalaria, ez, leize gizona deitzen zioten. Eta nik hor ikusi nuen basa jaun jaka dantzatzen, eta hori izan zen txispa edo piztu zuena, eta hor abiatu ginen abentura honekin. Hori da, spoilerrik ez dugu egingo, baina basa jaun bai agertzen dela, liburuak aurrera eginala, dena den protagonistak eta izenburuare aietxek ematen diotelako, ez da, Itzalen Dama eta Patxi Bakailu. Patxi Bakailu, nor izango litzatekeen, zure amak erantzuna? Hori da, gehien bat ama izaten zelako. Gure familian personaje legendario bat da Patxi Bakailu. Eta gu txikitan kalean jolasten eta etxera etorri eta ala moduz kamiseta atera eta izaten ginen eta beti esaten zigun. Patxi Bakailu ematen de. Eta nik ere beti galdetu izan dion nire buruari, Patxi Bakailu, baina zein arraio da Patxi Bakailu, ez? Eta hor badago pelikula bat Bud Spencerrena, Joe Banana, edo Banana Joe, nes batzen nahi, baina
han ere pelikula osoa, Periko el de los palotes zein den galdetzen pasatzen du bere buruari, eta niri ere antzeko gauza gertatu zitzaidan kontu honekin, eta azkenan, historia asmatu inean, ze familiko guztiak galdetu da inork etzekien, ez amak, ez aitak, ez aitonak, izebak, osabak, eta orduan, neronek asmatu nion historia. Eta haren ondoan, Itzalen dama. Eta kontua da, biak barku batera iritsi direla, ez? Barku batean iritsi direla, pirateko iduten gixan, iristen dira, laino handi horren herri aldera, besteak beste, bertan goibel daudelako, ze taiburi matea, ez? Edo izen hori ere badu, bertako jainkoak, laino beltzak eta bidali dizkie, eta ez da giro bertan. Hori da, ez da giro bertan. Eta horrek dauka lotura Basa jaunekin, azkenean hor jaka, kamate da jaka ezagunenetakoa, guk behintzat ezagunena edo egiten zaiguna, hori delako gehien dantzatzen dutena Zelanda Berriko jokalariek, ez? Eta jaka horretan aipatzen du, hitzez hitz, bere hizkuntzan, baina, ona gizon iletsua eguzkia ekarri eta berriro distirarazi zuena. Eta hori da pixka bat, evento guzti hauek sortzen dituen esaldia edo, ez? Eta halako batean, patxiri bombila pizten zaio, esaten du, nik ile luzeak ez da egit, baina iletsu bat, aspaldian izan nintzen toki batean bazen bat. Eta agian joan gaitezke bisitatxo bat egitera, eta konbentzitzen dugun hona etortzea eguzkia berriro distiraraztera. Horregatik dama, patxi, kamakak bide bat abiatzen dute, konponbide bila, eta bidean topatzen dituzte hainbat lagun, ez? Lehen aipatu dugu kotxe zaharra, eta horregatik uste dut gaztei ere ongi dagoela ikusaraztea batzuetan zein garrantzitsua izan daiteken dakienari entzutea, ez? Kotxe zaharrak ere irudikatzen duelako, ez? Gure jakituria zeinen esku, zeinen agotan dagoen, eta hura entzutea bezalakorik ere ez dagoela, ez? Askotan, arrastoak eta konponbideak eta lakoak bilatzeko. Hori, bai, eta gaina kotxerena izan zen erabateko, esan dut lehen ere, erabateko espero gabeko pertsonaia bat, espero gabekoa garai batean, planteatzen nuen ipuin kontalari hutsa, azkenean herriak berak lan bat topatu ziona, hori talaiaria da, herriko talaiaria da, pixka bat, egin dezaken, agure batek egin dezaken lan bat bezala, ez horre ere, herriak bilatzen dio bere lekutxo, ez? Baina herriko frikia da baita, ipuin kontalaria, abentureroa, gaztetan auskalo non ibilitakoa, ez? Eta gero, hori, askotan entzun izan diot, idazle bati baino gehiago hori, pertsonaia batzuk beraiek eskatzen dizutela, ze idatzi barrezuna, nola idatzi beraiek edo pixka bat beraiek eskatzen dizutela, eta niri ala gertatu zitzaidan kotxerekin, ze erabateko protagonista bihurtu zen, hasiera batean bigarren mailako protagonista zena. Gero Xaxi gaztea ere agertzen da, hau misteriotsuagoa da, ez? Honen gainean. Hori ere misteriotxua bai, hori ere, bidean agertu zen, eta horrek ere, ez dugu hor gehiagi sakonduko, ze hor spoiler gehitxo igual, eta baina bai, Xaxik ere badu bere misterioa, eta bere puntua, eta bere laguntasuna ere garrantzitsua. Orain arte zu entzun da urtzi igertzen da, ez? Ikasi abiatu zen, eta aipatu duzulen, ez? Bergarako idazle eskolatik, zuk zer horrek ere pentsatzen dudalako buruan historia izan, eta gero hori nola idatzi, ez? Hor bidean ikasiko zenuela, batetik orain arteko zure ohitura horri eutxita, zure zaletasun horri eutxita, gero inguruan zenituen maisu horiei eta entzun da, ez? Baina historia hasieratik oso garbi izan duzu, eta gero horri itxura eta moldea ematen joan behar izan duzu, edo? Hori da, historia hasieratik neukan oso garbi. Eta, hor aipatu ditut hainbat giltza, baina beste giltzetako bat Itzalen dama bera izan da. Itzalen damaren kontu ere izan delako pixka bat, kotxerekin gertatutako kontu bera, ez? Hasieran, personaia, akompainante da, laguntzailea izango zena, historioak berak eskatzen zuen, berak egiten dituen gauzekin, protagonikoa izatea, ez? Eta Patxi bera itxasontziaren kapitaina edo den bezala, Itzalen dama da, abentura guztia argitzen duena, ez? Eta azalean bertan ere bera agertzen da, argi egiten, ez? Bai bidea, bai misterioak eta bai dena argitzen, ez? Herri margotura eraman gaituzte, Itzalen damak eta Patxik,
gerora ere gehiago egongo diren hori argituko diguzu, asmoa bintzat hori badelako ez, olako sail bat izatea, eta sail horri emango diote izena. Oraingoan herri margotura, margotik gutxi zuri beltzean daudelako, baina uste dut aipatzekoa ere badirela ez, hemen bertan dauden marrazkiak azken finean Iñaki Olgadoren lana dalako ez. Bai, Iñaki, gainera bitxia ez dakit, baina liburu honetan parte hartzaile asko errenteriarrak edo errenterian bizi geranak izan gara ez, eta Iñakiren obra ezagutzen nuen, komiki gila dalako, eta obra asko egin dituelako, eta Europa mailan ere lan handia egiten ari delako, eta egia esan luxua izan da berekin lan egitea, hasieratik ondo konektatu genuen, oso argi izan genuen nola egin nahi genituen gauzak, berak oso ondo ulertu nik buruan neukan pelikula hori, eta nola azaleratu hori edo arkatzez, edo tintaz, edo nola egin hori, ez? Uniberso hori nola irudia eman, ez? Eta Bai, gazteei zuzendutako lana izan da, karo, haiei ere begitik sartzea garrantzitsua izango dela, ze zuk esan duzu, zu gazte zinenean, ume zinenean, ipurbeltz eta lakoak irakurtzen genituela, gaur egun berriz bakizu, gazteek eta zer egiten duten, ezta? Bideojokoak eta pantailan bixi-bixi, irakurtzearenak perezak gehiago ematen ote dien, ba? Bai, egia esan bai, izan liteke, baina agian izan liteke baita ez delako erabat asmatzen, nola erakarri beraien arretara beste bide batzuetara, ez? Eta pixka bat horri begira ere, falta zegoen, ez? Horrelako kontuen euskaraz, ez? Orduan, asmo bikoitza ere izan liteke, ez? Alde batetik euskaraz horrelako saga bat edo izaten, ondo esan duzun bezala, saga bat da. Baina, era berean, erakargarri izatea bai gaztetxoentzat, eta baita gero gu bezalako gazteentzat. Eta saga horren urrengo atala, baldakigu nora eramango gaituen? Pistak hor eskuartean dezkazun liburu horretan, aurki ditzakezu. Izan ere, aparlorea bera, aparlorea baita itxasontzi magikonen izena, aparlorean edonor izan diteke aparloreako tripulazioko kide. Beraz, edonora joan gaitezke, aparloreako edozein tripulante izan daiteke aitzakia, munduko edozein txokotara joateko, ez? Eta orduan, pistak, liburuan, lehenengo. Hori da, zai geratuko garela, urtzi, zai geratuko garela, bigarren atala noiz heltzen den, baina momentuz behintzat, hori xe, Itzalendama eta Patxi Bakaiu, elkar argitaletxearenean, kasu hontan, herri margoturako bidai zoragarri horretan, aspertzeko betarik ematen ez duen liburuan, ze esan bezala abenturak eta asko izateaz gain, gure mitologia ez ezik, kanpoko mitologia ezagutzeko ere baliagarria izango dena. Eskerrik asko urtzi eta senda daitezela etxekoak ere, Zuei, bezarka hori bat. Eutxi horri. Gazia eta gozoa, ikua zagarrondoa, antzinako pagoa, ezin ederragoa. Trompeta biolontxeloa, bateriaren erritmoa, naturaren melodia airean dantzan doa. Loa eta laia, loa eta laia, loa eta laia, loa. Loa eta laia, loa eta laia, loa eta laia. Txoria arranoa, horrela ostoa, hanka eta besoa, bihotza partekoa. Horixe, zinea hitz egitea dagokigula orain, ostiralero egiten dugun gixan, eta gaur abenturaz ari bagara,
abenturak zinean ere konta daitezkelako eta kontatzen direlako. Batzuk lehen ikusi dugun bezala epikoak izan daitezkenak eta besteak berriz eguneroko bizitzan oinarritutakoak. Eta horrelaxe abiatzen da gainera hain zuzen ere Zuro pelikula, badakizue, historio xumea dela, baina jendeari gustatu zaio antza, ze Gaudi sariak eman berri dira, eta bertan 3 sari irabazi ditu Zuro pelikulak, Mikel Gurreak zuzendari berri honenarena, Biki Luengok emakume aktore hoberenarena, eta Pol Lopezek berriz gizonezkoa. Beraz, eta ohitura ere bihurtzen ari da, Ander Barinagarrementeria, arratsaldeon, gaur ere zoriondu beharko zaitut, ze azken aldian, pozak besterik ez dizkizue ematen, Zurok? Eskerrik asko, zoriondu beharrekoak Mikel Gurrea eta han nominatuta egon ziren beste 9 eta irabazleak. Baina zuek ere zatitxo bat baduzela, horreko eskertuko izugu. Oraindik ere badabil zinema aretoren baten edo bestean, azke aukera badaukazu eta ikusi gabe dago, joan eta gozatu. Hori da, zegarro aipatuko ditugu, 2023arekin datozenak, baina ezinatuko dugu 2022tik batzuk ere geratzen direla hor, eta akaso pendiente geratzen zaizkigun horiek, gero Goya sariekin eta aitzaki horrekin eta ere berreskuratzen dira. Hori da, eta estatu batuetan 2022an estreinatutako asko, oraingo Oscar sariekin etorriko zaizkigu gurera, eta gaurko hitzari abentura hitza izaki, ez? Abenturarekin hasiko gara. Izan ere 2023ak hotzaz gain Indiana Jonesen 5. pelikula ere. Hotza, ekarri digu neguan ohikoa den hotza. Hori da, zerbait berandu xeago, bai, hori Indiana Jonesen 5. pelikula Bizi alda Indiana Jones, 5. egiteko ere. Bizia eta 5. pelikula estreinatuko da, aurten izango da, ekainean estreinatuko da, Indiana Jones eta Elmugako Deia, edo Dial of Destiny izeneko pelikula, Harrison Ford izango da honen protagonista, baina besteak ez bezala, hau ez du Spielbergek zuzenduko, eta James Mangoldek zuzendu du, eta osagaien artean, oraindik ikusi gabe daukagun arren, espazioko lasterketa, gaztetze digitala Harrison Ford tarteko, 60ko hamarkadako New York hiria, eta garaiko mugimendu sozialak eta nola ez naziak. Hoiek dira... Gaztetze digitala beharko du, Harrisonek zenbat urte ditu nire, mordoskat izango ditu, Batzuk bai. Ni korrika eta bat bestaren atzerik abiatzeko eta ere alabaldin badago biztan. Batzuk bai, eta akziozko sekuentzia asko berak grabatu omen ditu, eta nahiko sasoiko omen dago. Dena den, hori, esan bezala, Spielbergek ez du zuzendu, izan ere... Beste lanik izan du Spielbergek, bere bizitza kontatzen edo, Hori da, West Side Storyren remakea grabatu ondoren, The Fabelmans edo Fabelmans deritzon familia horren pelikula zuzendu du, Laster estreinatuko da pelikula hau, Otsailaren 2an Hego Euskal Herrian eta Otsailaren 22an Ipar Euskal Herrian, eta bai, zuk esan bezala, badu autobiografikotik edo zerbait, ez? Izan ere, 1950ko hamarkada, 60ko hamarkada hasierara jo behar dugu pelikula honetan, eta bertako protagonista gazteak Sami Fabelman izeneko gaztetxoaren historia kontatzen du, ez? Familiako sekretu ilun bat aurkitzen du, eta sekretu horri buelta eman nahian edo zinean topatzen du bere ilusio guztiak hortik bideratzen ditu zinematik, ez? Eta ordenak aleginduko gara antzekotasunak bilatzen Spielbergren beraren bizitzarekin, ez? Hori da, berak ere aitortu du edo esan du, ez? Badaukala autobiografikotik zerbait, naiz eta guztia fikzioa izan, ez? Paul Dano, Michelle Williams eta Seth Rogen dira protagonistetako batzuk, eta Sami gaztearena egiten duen Gabriel Lebek, ez? Urrezko Globoetan, film honenaren saria eta zuzendari honenaren saria erdietsi zituen, eta 7 nominazio ditu orain Oscar sarietarako, martxoaren 12an ikusi beharko, Fabelmans familiak, ia iriste zaigun edo ez pelikula. Spielbergek normalen asmatzen du. Asmatzen du, badakizetek ama, nostalgia kutsoa daukat, azkenean naizta Arizonako herri txiki batean kokatuta egon, unibertsaletik asko dauka, eta zinearen mundu hori gustatzen zaigunok behintzat, harrapatzeko moduko historia kontatzen digu, eta ezin bestela,
Spielbergek dakien bezala, inguruan ondo lagunduta dagoenez, nahiko modu txukunean egiten du. Pelikula batzuk badute hori bere aldez, da, azkenan zuzendaria edo aktorea edo zein den, izen horrekin nahikoa dutela marketing kanpaina egiteko, ze hortan oinarritutakoa publizitatea. Baina horretaz gain ondo ere badago, Bai. Gomendatzeko moduko pelikula da. Hori aipatu behar nuen, batzutan zorionez hori ere izaten dela, beste batzutan berriz izenetik aparte ez zer gutxi. Baina generoa gustatzen zaionarentzat, akaso, baina karo, lehenari ginen Indiana Jones berpiztu dugu, baina Mission Impossiblekoare ez dakit, berpiztu beharrote genuen? Hori da, aipatuko dugu Mission Impossible, baina lehenengo aipatuko dugu Oscar sarietan nola, hau Fabelmansek 7 nominazio, baina badaude nominazio gehiago dituzten pelikulak ere, 11 nominaziorekin Everything Everywhere All at Once izeneko pelikula da garrantzitsuena, eta ikusiko dugu, ez? Lehenago baina, aurreratu da, eta aurreratuko gara gu ere, eskaleta apur bat saldatuta, Mission Impossibleren urtea ere izango da, Mission Impossible Death Reckoning edo epai hilgarria izenekoaren lehenengo zatia, izan ere pelikula hau bitan banatu dute, eta Tom Cruisek hor ere Gabonetan urtea edo Gabon sasoi hori zoriontzeko bideo egin zuen. Tramposo hutsa dalako. Eta horrekin spoiler bat edo begira, nola botatzen den 71 urte beteko dituen urtea da, hau, uztailean 71 izango ditu. Bai, itxura guztia dauka behintzat, nik ez dut hori. Hori uste estudio baten egindakoa dela. Esango nuke ezetz, eta ezagututa. Kamarako sondo enfokatzen du, ia ez da mugitzen. Izan ere, olako akziozko pelikula hauetan, teknologiak berak ere aurrera egiten du, ez? Olako pelikula handiak, $150 milioi balio izan du lehenengo zati honek, $1.000.000. Eta horrelako pelikulak ekoizten direnean, atzean dagoen ingeniari taldeak eta hainbat badaude esaten da, ez? Gerrarekin hainbat teknologia berri iristen direla, zinemarekin ere hainbat teknologia berri iristen dira, eta akziozko pelikulak izaten dira, horiek probatzeko toki interesgarria edo, ez? Saltoa bukatu baino lehen kendu digute, baina nik ikuste dut saltoa nor bukaeran ia itxasoaren parera erortzen dela ikusten den hori. Zuk esaten baduzu, zuzara ditua, eta kasu ingo dizute, baina hori trapa izan ditugu bulegoan debate bat baino gehiago, baina nik esango nuke benetakoa dela behintzat. Eta Tom Cruisen urtea izango da 2023 hau ere, izan ere bere Top Gun Maverick filmak, pelikula eta gidoi egokitu honenaren Oscar sarietarako hautagaia dira, beste 6 nominazio izan ditu guztira, eta ikusiko da, ez? Eta akziozko pelikula bakarra ez da izango, 2023an estrenatuko da John Wick sagako laugarren filma, Keanu Reeves protagonista duen saga honetako laugarren filma, Too Fast, Too Furious sagaren 10. datorra urten, eta Transformersen pelikula bat ere izango dugu, ez? Orain joango gara etxekoetara, ze salto egin dugu, baina aurrena kanpokoetaz ari garela Sirenatxoa ere, ez? Edo Sirenitaren beste bersioa ere izango dugula, eta horre ere liskarrak egon dira, Sirenatxoa beltza. Hori delako Halle Berry izango da Sirenatxoari zurraragitan bertsio honetan behintzat aurpegia jarriko diona, eta bai, Rob Marshallek zuzenduko duen film hau maiatzean estrenatuko da, tartean Javier Bardem izango da Neptunorena egiten, eta, aurten 2023 ere klasikoak berriztu eta berrirakurketak zurraragitan egiteko urtea izango da. Izan ere, Peter Panen egokitzapena ere egingo da urten, eta Kakoker kapitainarena edo Jude Lawek egingo duela badakigun arren, oraindik hasi dira hasi hori ere egiten, baina ez daukagu informazio gehiagorik. Baina bai, aurten zurraragizko klasikoen egokitzapenen urtea ere izango da urtengoa, bai. Eta horren bai etxekoetan aipatuko dugu, zai gaudela, noiz iritsiko den Irati. Bai, hori da. Oscar sariez ari gara, martxoaren 12an izango da Oscar sarien gala Kodak Theater horretatik, Estatu Batuetan, baina Sevillan, aurten Sevillan izango direlako Goya sariak, hori otsailaren 11an Sevillan izango dira, eta tartean Irati filmak, otsailaren 24an estrenatuko den Irati filmak, hainbat Goya irabazi ditzake, ez? Euskal Usta oparoa aurten, eta hemen hori, 8. mendeko historia epiko hau landuko dugu gerorago estreinaldi bezpera horretan, baina
aurtengo Euskal Ekoizpen garrantzitsuenetakoa izango da, eta hori ere 2023ko aurrera pentso honetan, ezin zizkamizka hontan, ezin aipatu gabe ikusi dutenek ere aipatzen dute merezi duela, ez? Eta itxaron beharko dugula. Eta gero beste albiste hon batera izan da aste honetan, Euskal Ekoizpenetaz ari garela, ez da? Ez, Tiburresolaren 20.000 especies de abejas, edo 20.000 erle espezie filma, lehenengo aldiz, Euskal zuzendari bat, bere lehenengo lanarekin, horrek meritu bikoitza dauka, Berlinale jaialdian izango da, sail ofizialean, eta oraintxe buru belarri dabil esti lehengoan egon ginen berarekin, eta buru belarri dabil hortxe soinua bukatzeko izan ere ez da erronka makala, ez? Aukerak ditu, zaila den arren, Berlin hortan, eta behintzat egote hutsa, garrantzitsua da eta euskera ere entzun ahal izango da, ez? Arratxan dagoela, ze kuerdasekin ere, ez? Hori da. Sarietan lortzen ari da. Hori da, Goya sarietan ere, forkea erdietsi zuen, eta Goya sarietan ere aukera handiak dituen pelikula, film laburra da, kuerdaz, ez? Oso ondo dago eta merezitakoa. Luzea ez dut ikusi, laburra bai, eta behintzat, eta bera ezagututa eta den langilea ikusita ere, merezitako hautaketak eta merezitako nominazioak dira. Zeuru bai. Horiek 2023an etorriko zaizkigunak, eta gerora, astero ere zuri etxeko lanak jartzen dizkizugula, batzuk badirelako alperrak, zine takiara joaten dira, eta esaten diote takillako saltzaileari, ze pelikula ikusi beharko nuke? Eta beti deigarri egin zait, takillakoak esan, eta fido egiten direla asko. Bueno, hori da, konfiantzazko liburu dendak bezala, ez? Batzuetan hau gustatu zait, beste... Bai, baina pentsatzen dut, erronkara ez duela makala behar, zuri parera etortzen zaizun horri, zea holkatu, jakin gabe nondiko zer gustatuko zaion edo, baina bera. Bat ez zer ikusten dut, nagusienek, emakume nagusienek egiten dutela. Hori da, nik ja aspalditxo batean ez ditut erosten, zineman bertan sarrerak aurretik erosita joaten naiz, baina bai gogoan dut egoten itzela ni horri itxaroten, eta bestea, bestea, eta prisa daukasunean gaina orduan prisa daukasunean normalean beti gabiltza prisaz, eta... Zuzara guretzat takia saltzaileen pareko. Guk galdetzen dizugu zuri. Aste hontako karteldegitik eta ze entresaka edo ze bi aukeratuko genituzke, eta aukeratu dituzu. Aste hontan bi pelikula dakartzagu, The Whale, Darren Aronofskyren azkenengo filma, lehenik eta behin, hori, drama bat da, obesitate larria duen ingeleseko irakasle bakarti batek, bere alabarekin berriz ere, konektatzeko saiakera bat egingo du, ez? Eta Brendan Fraser protagonista duen pelikula hau, Oscarretarako nominatua izan da hemen egiten duen papelagaitik, eta Aronofsky ezaguna izango zaigu, Requiem for a Dream, edo Black Swan, edo Zizne Beltza, ez? Aipatu behar, zenbat aldatu den Brendan Fraser, ez? Batzutan ezagutzea ere kostako dala, eta zer nolako egoeran iritsi den bertara baidea, ez? Galdetzen zioten, ez? Oraintzu nominazioaren arira, hori ze sentitzen duzu, eta jo, ez dakit, orain traje berri bat, ez? Bilatu eta movida guzti hori, ez? Inoiz ez dut pentsatu hemen egongo nitzenik hau kontatzen, hori komentatzen zuen, aste hon izan da nominazioak, aste artean uste dut okerrezpanago ezagutu genituela, eta hor komentatzen zuena, ez? Eta beste proposamen batekin ere, hiru nominazio ditu Oscar sarietan, eta badira neurtzeko modu bat izan liteke, eta hortxe filma, ez? Beste pelikula, Todd Fieldek zuzendu duen, Tar, Kate Blanchettek Lydia Tarr izeneko orkestra zuzendari baten kargua dauka, eta orkestra zuzendari horrek horren historia kontatzen digu, 158 minutu irauten duen filma da, baina egia esan, 158 minutu nahiko azkar pasatzen diren 158 minutuz ari gara. Beste egun batean aztertu beharko genukean. Iraupenena, ez? Iraupenena. Zertxo bait gutxiagorekin ere askotan berdinak kontatu diteke. Nik uste dut baietz. Batzutan egia da gainera aurretik baldin badakizu zenbat irauten duen ja hasieratik luze egiten zaizula. Gero batzutan ez baldin dakizu, igual pasatzen zaizu, baina badago hor beste sindrome bat, ez? Horrek azkenengo aldian mugikorra ateratzaren sindrome ikusteko zenbat denbora pasatu dezen bat, ez? Eta esango nuke denbora luzeek ere eragina daukatela. Hau esan da, gero telesail bat ikusten hasten gara, honek 50 minutu, 50 minutu irauten dut, ikusten ditugu 3-4 atal jarraian, horituta bagaude. Gehiago da,
hori, ematen duen nagia, ez? Ba, eta gero gure kamera bati gertatu zain bezala izenik ez dut esango, baina tarteka komunidade joan behar izaten da, eta gero, ja, 3 orduko baldin bada pelikula, ja, hori zaildu ere egiten dizute, eta orduan, ba, ez da komeni. Ba, bai. Baina egia da, batzuk badaudela azken aldian, luzeegiak direnak. Luzetxoak direnak, eta badaude, ba, hori, indie edo deritzen pelikula hauek, ez? Egile zinemak luzea izan behar duen hori badago nahiko barneratuta edo, eta horixe. Dena den, Kate Blanchettek egiten duen lana, Venezian egon zen, Venezian saria jaso zuen, orain Oskarretarako nominatuta dago, eta aukera handiak dituen interpretazio bat dela esango nukenik behintzat, eta pelikula, zer pentsatua ematen du, kuriosoa da, hitz egingo dugu, baina aholku bezala, aste honetarako dagoenetik onenetarikoa dela. Ba, apuntatuta geratzen da, eta bi horietako batea ikusten dugun. Ander Baina Garmenteria, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta gaur 15 arte, eta zuek badakizue, astegura etortzarekin batera, guk orain atxedentxo bat hartu, eta astelenean itzuliko garela. Ordura arte txintxo ibili, hau izan.